Eta larogeita lau zenbakia, hemen da. Ia ba, ez da zenbaki bat ateako da. Mila eta larogeita amairu. Bai, Mila berreun eta larogeita amairu. Oso. Orain tokia bilatu behar landatzeko. Mila eta hirureun zenbakia. Mila berreun eta hirurogeita hamabost, bat pintzatu bost, eta mila berreun eta hirurogeita bat. Zerrak eman, etorri izanagatik eta datorren urtero arte. Corri! Hola! Suave! Ah, Matías! Ez du itxortuta. Ipurtira jo biztu egiten egin hame gaizki egizak, Jate beti gen, Akuduak inatzen. Joa zerata. Zera! Ipurtira puta gero batara. Zora zera,